Eskuarte imperialistaren eraginez, haien herrialde austera behartuak izen diren pertsona migranteei gure elkartasuna adierazi eta egolari aurre egiteko izan duten osardia balioan jarri behar dela uste dugu. Baita mugimendu hauen egiturazko arrazoiak salatu ere. Pobrezia, gerra eta arrazakeria, kapitalismo ekosi da eta kolonialistaren ondorio dira. Bizitza batzuk beste bizitza batzuen gainetik jartzen dituen sistemaren ondorio. Eta gora honekin amaitzeko irtenbide bakarra, erroko aldaketa soziala gauzatzea da. Laben, klase subjektua berrosatzeko ekarpena egiteko aleginetan jarraitzen dugu. Horregaitik, bizitugun testuinguru honetan, harremanak estutu eta elkarrekin hausnartzeko unea delakoan, urrengo hilabeteotan jatorri anitzetako langileekin eta migrazioaren problematika lantzen duten eragileekin bilera erronda bati ekingo diogu. Jatorri anitzez osatutako langile klasea osatzen dugulako, elkarrekin borrokatu dezagun. Jamie el hukuk li jamie en naz. Naino anu lo jeh, wan ginau, dobali inga hamden gurgi minko egil gemoleko ziwai dohon demi, mui emigrei. Herkese kalıcı oturum hakkı, hiç kimse yasa dışı değildir. Cerem regularizare akum. Abrir fronteras a las personas, no al capital. Derribemos entre todos las murallas. Neka prevernem País Vasco i Evropa, земя на добре дошли!